Esta iniciativa de Abestu surge de un proyecto más amplio que se llama Artis Plus, Arte para la Inclusión Social. La idea es crear proyectos participativos de personas que no son profesionales de la música, junto a instituciones culturales tan importantes como una orquesta sinfónica, y con la colaboración del coro EASO. Se apuntaron aproximadamente 550 personas y cada uno con su historia y con sus ilusiones y todos disfrutando muchísimo de la experiencia. Esaten duzu, seguru jende pila bat apuntatu dala eta, bueno, zaila. Baina gero deitu naute eta, loteria bat, oso gustora, oso pozik nago. No pensaba ni loca que yo a estas edades pudiera hacer esto. Ikaragarrizko nivel handia dago, ni oso urduri egon naiz. Vamos a cantar tres piezas, una es Va Pensiero, la otra es Maite y la tercera es el coro de gitanos. Es un reto súper bonito y súper interesante. Proiektu horien ideia jaso bezain pronto, baneukan barruan zerbait hola, pentsamendu bat argi eta garbi esaten zidana, lortuko dugula. Ikasten dituzten partiturak, etxeko lanak bidaltzen nizkonen egiten zituzten, uztartzeko behar guztiek, bai, adina, bai ahotsaren gaitasuna, bai ere konpetentzien aldetik musika irakurtzeko, nahiz eta erronka guztiak hor bidean egon, ilusioak lagundu dugu, vamos, egin du bera bakarrik den dena. Esperientzia oso polita, oso aberasgarria eta pozpozik eta harro batez ere nago. Before the first rehearsal, I was very curious. And then when the first sound came of the choir, it was really fantastic. You can see how excited and with passion all these choir people are participating and also following. And I have to say, I was so happy. Los conciertos se han realizado en Donostia San Sebastián, en el Auditorio Kursaal, y en el Palacio Euskalduna de Bilbao. Viendo el resultado positivo que está teniendo, ya podemos anunciar que habrá un Abestu Euskadiko Orkestra número 2, que será dentro de un año exactamente, en marzo de 2026. Es una experiencia maravillosa y difícil de sostener el nivel de emoción. Benetan esperientzi oso positiboa. Animatzen zaituztet datorren urterako bestioi ere apuntatzen.